Atxaldeon, bai, barkatu, atzerapena, hasiko dugu azaroko ohiko osoko bilkura, naia, zune? Atxaldeon guztioi. Hasten gara, lehenengo puntu izango litzeke 2024ko urriak 30ean udalbatzarrak egindako batzarraren aktaren zirriborraren onarpena. Batek, Ana? Sí, yo quería que se añadiera, por favor, en la página 55, donde está mi intervención, se había quedado constancia en el acta de que estaba en contra, pero realmente lo que dije es que yo condenaba las violaciones a los derechos humanos que se estaban cometiendo y cualquier tipo de violencia, y que se sigan adoptando medidas que puedan ejercer presión para poner fin a estos abusos, en especial a los que se cometen contra las mujeres y las niñas, aprovechando además el Día Internacional para la Eliminación de la Violencia contra las Mujeres. Pedir el alto al fuego total e indefinido, exigir el cumplimiento de la legalidad internacional, como hemos defendido siempre en otras mociones, condenando el genocidio y cualquier tipo de guerra, apoyando la acción del Gobierno del Estado en este asunto. Además, queríamos dejar constancia de que los conflictos armados se dan y que realmente entendíamos que aunque no debieran darse, pues lo que ahí se establecía resultaba algo utópico, la inexistencia de los ejércitos y del gasto armamentístico, puesto que no podía haber tampoco un Estado sin defensa. Yo te agradecería que me pasaras al poder ser el texto, porque ves que tampoco está grabado y entonces es un poco complejo coger todo. Te lo paso ahora mismo. ¿Vale? Eskerrik asko, Ana. Bueno, hori eginda, bate gehiago aldaketan bat, proposanik. Aldeko bozkak, hau batez onartuta gelditzen da. Bigarren puntu izango litzeke 2023 ekitaldiko Ordiziako udaleko kontu orokorra onartzea. Hori daukat. Barkatu, aldaketa ontzalako, bale. Aldaketa ontzan, bale. Bat, bizitza elkarteak sinatuetako mozioa, Ordizia orain ekarrekin Podemosek aurkeztutakoa, gerraten inguruan herritarren eta bizitzaren kulturaren aldekoa, bozketaren errepikapena. Bueno, agertzen dizuet pixka bat, hemen nereare izan zen errua, bozketa izan zen eta egia zen, zinegotziak danak etzineten etorri, eta orduan gauza da aldeko botu bat egon zen eta aurkako botu bat. Eta gero beste danak 13 usteziala abstentzio izan zian. Orduan, gertatzen dena da, abstentzioak dijoaztela gehiengoa dukana, eta etzion gehiengoik. Eta orduan izan barko litzake, hori, boto de kalidad, edo lo que sea, orduan. Jake berriz gauden, igual, ez pasaizua xoela, errepikatzen dugu bozketa, jakiteko onartzen zan, o etzan onartzen. Vale? Esan dara. A ver, yo quería comentar, Naya, que la última vez que se expuso un tema de estas características comentaste que no se podía repetir la votación, que se iba a repetir puesto que no alteraba el resultado de la votación, pero que no era oportuno. Entonces, en ese caso no era oportuno y ahora sí, porque... No estoy diciendo eso. Estoy diciendo en aquel momento, en este caso, el problema es que se tenía que haber hecho el voto de calidad porque tenemos un voto a favor, otro en contra, y las abstenciones ¿a dónde van? Hay que saber a dónde van las abstenciones, para saber si la moción se acepta o no se acepta. Pero en este caso, si ya no se utilizó, nosotros por lo menos consideramos que no debería de proceder otra vez a votarse, y más teniendo en cuenta, como comentabas, que el resultado va a ser diferente, puesto que no se aprobó en su momento y ahora sí que se va a aprobar. Bueno, por lo tanto, nosotros, por lo menos yo me opongo a que se vuelva a realizar la votación. A ber, nik uste, idazkariak aipatu zian eta kontutan izan da olako empate kasu batean suposatzen da nire bozka izango litzatekela desempate hori egin barko lukena, eta guk zentzu hortan bai adirazi gendun aurreko plenoan, zergatik ez gendula eragozpenik jarriko mozioa ateratzeko gure abstentzioarekin eta argudiatu gendun zergatik abstenituko ginen, iruditzen zitzaigulako erabat europear zentrismotik egindako mozio bat zala
eta olako aipamen txiki batean Palestina aipatzen zala, baino, bueno, guri behintzet lotxata dena eragin zigula horrelako testu bat termino hauetan planteatzea Palestinan, eta beste leku batzutan ere, baino batez ere Palestinan bizitzen ari gan genozidio baten aurrean, esan gendun edukiarekin ez gendeukala inolako eragozpenik, eta ni izan naiz, gai ordena egiterakoan, idazkariak aipatu zianean talka hori sortzen zala, nik sartu nun lehenengo puntu bezala, talka hori atera barra daukagulako, nik uste atakatik, orduan nik bai proposatzen dut, berriro bozkatzea, aurreko bozketa horretan etzalako erabaki ez ateratzea, etzan erabaki ez batera eta ez bestera, ez dago nahiko bozkarik, orduan, ez dakit nola nahi dezuten gaia konpondu, baina nik uste egokiena izango litzatekela, berriro bozkatu, eta atera dadila ateratzen dana, eta aldekoa baldin bada, aldekoa izango. Ez daukat arazoik, baina guk esan gendun zentzu baten ez geniola eragozpenik jarriko honi. Beste aukera bat, nahiago baldin badezue kalitate bozka hori erabiltzea eta alkatearen bozkarekin, baina, klaro, nik ere nire bozka aldatu beharko nuke. Orduan, ulertzen dut, bozkaketa hori berriro egin behar dela, onartu alizateko. Abstentzioa da horregatik. Horregatik esaten dut, berriro bozkatzea ekarri barra daukagulako, bozkaketa hortatik etzalako erabaki ez alde edo ez kontra, etzan erabakirik hartu, ze pixu berdina dauka kontrako bozkak aldekoak bezain beste. Lo que yo estimo que realmente, la votación se efectuó, el fallo yo reconozco que puede ser mío, porque en ese momento no me di cuenta de que la abstención, que es decir, que no había ni a favor ni en contra, que no había votos de mayoría, entonces es esto. Esto dice que es el voto de calidad es del alcalde. Pero no sé. Kasu Si hortan, no quieres, ez du bozkatu berdin nahi. galdetu diaztu kalitate bozka zein dan, eta horrekin bukatuko egu gaia. Bai, bozkatu eta listo. Bozkatzen... Bai, bozkatu ingo dugu. Guk esan gendun ez geniola eragozpenik jartzeko onartzeari, orduan berriro bozkatuko dugu edo kalitatekezko bozka aldekoa izango da, baina, esan nahi dut ez dakit, nik uste hemen denak aukera euki barko genukera bozkatzeko eta ez nik erabaki alkate bezala holako kalitate aukera batekin, berriro bozkatu eta ateratzen dan aterako da. Beste alderdi politikoa bozkatzeko prest daudete? PNV? Bai? Zuek? Bale. Eta Bilduk baita? Maioria bozkatzen, barriz errepikatzeko zeakin, bai. Ana? Trate esto, vale. Yo es que ni votaría, no sé si puede ser. No, si no me porque es que no ha abstendré. salido, ya sé que es un error, pero al final la abstención no va a ningún sitio y habrá que determinar si se aprueba o no se aprueba. En todo caso, cuando yo creo que se debe de utilizar el voto de calidad, se debe de utilizar en ese momento, no posteriormente. Pero bueno, si habéis decidido por mayoría Es lo que votar, he dicho, que os he dicho que el error ha sido nuestro, que me opongo a que se realice de nuevo la votación y votamos. A ber, ez daukat inungo eragozpenik eta uste emaitza berdina izan behar dela. Osa nahi dut, nahiago baldin badezue kalitate bozka erabiltzea, nahia jaso aldeko kalitatezko bozka eta kitxo. Eta bukatu da ez da bai da. Baina gaia etzan bukatu, Ana. Esan nahi dut, erabakimen hori ez gendun bukatu, prozesua ez gendun bukatu. Aurreko plenoan erabakia hartu zan bezala, bukatu gabe dago, erabaki hori ez dago argi alde batera edo bestera dan. Orduan, nahiago baldin badezue desenpate hori nik egitea, hola jaso eta listo. Ez dut uste denbora gehiago katramilatu behar ginen gai honek. Orduan, onartuta gelitzen da, bale, ze kalidateko bota batekin, baina gehiengoa gelitzen da. Bigarren puntu izango litzake 2023ko ekitaldiko ordiziako udaleko kontu orokorra onartzea.
Bueno, hemen gai honen inguruan ere nik uste bere prozeduran baitan, hainbat aldiz azaldu dugula, azaldu ditugula argudioak alde batera eta bestera, finantza batzordetik pasatu zenean ere eduki gendun gaiaren inguruko eztabaida eta azkenik esan bere prozedura bukatuta, hau da, erakustaldi publikoan egon da ezarritako epean eta ez da jaso ez kontrako alegazio edo errekurso edo egiterik eta orduan zentzu hortan tramitazio guzti hori bukatuta gero plenoari dagokio kontu orokorraren onarpena kontu epaitegian igotzeko prozedurak eskatzen duen bezala. Bozkatzen dugu? Eo zerbait esan nahi dizute? Bai, guk gure aldetikan bai esan nahiko gendukela, pixkat anuntziatu zein izango gure postura eta zergatik zirkuluari galdetu ondoren erabaki deu kontra bozkatuko deula, baina azalpen gure ustez logiko batekin. Auditoretza bat egiten ez dan bitartean ez. Denbora asko daramagu kreditu transferentziak ikusten eta ez direla onargarriak ere esan izan dugu, gutxiago alkate dekretu bidez, aurrekoan baita izan gendun bezala pleno honetan, eta aurrera eraman dena ez dira guztion artean gure ustez adostutako aurrekontuak. Zuen aldetik bai izan dezuela, detaile hori proposamenak hartzeko, 23an eta guain baita prozesu horretan gaude, eta detailea da, sartu nahi izate hori, baina hori atera dien edo ejekutatu dien aurrekontuak ez dira guztion aurrekontuak, baizik eta EH Bilduren aurrekontuak gehien bat udalkudeak eta hori gainerako taldeetara zabaldu gabe. Gertatzen dena da, gobernuak ulertzen dugu arazoak izango litula, 23ko kontu hauek onartzen ez badizkiegu diputazioa etorri daitekelako kartila irakurtzera. Ez dut uste, nik uste berriro betikoan jarraitzen degula, ez dira gure kontuak, kontu hartzaileak egin da, abenduak 31an egoeraren argazkia ateratzen du, eta agian aldundia etorriko da, baina ez gure bila, baizik eta zuen bila, zezuek esaten nahi izate kontuak ez diela hauek, eta hori esan da, plazaratu beharko zen dituzkete zeintzuk dien benetako kontuak. Aipatu dugu, ez dakit didaktiko eta pedagogikoak izaten jarraitu beharra daukagun gai honekin, baina, uste kontzeptuz eta terminoz nahasten naizatela. Kontu orokorrak jasotzen du, abenduak 31an, bai udaleko eta beste erakundetako kontuen egoera zein dan, argazki hori zein dan. Eta horren lanketa kontu hartzailetzari dagokio, kontu hartzaileari bereziki, zepeak sinatzen ditu kontu horiek. Eta azkenean horrek jasotzen duna da, udalaren egoera zein dan. Aurrekontuetan, zuk esan dezun bezala, bai zabaltzen da eztabaida eta bai zabaltzen da eztabaida politikoa, baina guk kontu hauen eraketan ez dugu parte hartzen. Orduan, nik uste ondo dagoela baita ere, argi dago kontrako jarrerak izatea eta defenditzea eta argudiatzea, baina momentu honetan kontu horiek ez onartzeak esan nahi du, adierazten nahi zatela kontuak horiek ez direla, eta ez kontu horien atzean ze trasfondo egon liteken, baina bakoitzak jakingo du zer bozkatzen duen eta zergatik. Eta gero aurrekontuaren garapenaren inguruan, bere garaian esan izuen, kreditu transferentziak, aldaketak, dekretu bidez onartutakoak, berriro errepikatuko dizuet, Madriden zaudete, gobernuan zaudete, aldatu legedia. Aldatu legedia, ze beste guztia nik uste jendean hastea dala, ze aurrekontuen garapeneako kompetentziak eta eskumenak dauden bezala, ondo dakizue, ezarrita daudela, ez ditugu guk ezarri, ez daukagu guk aukera aldatzeko, baina zuen alderdiak bai, beraz, tramitatu zazute Madriden lege aldaketa bat, eta aurrekontuaren garapena beste modu batea egingo dugu. Aklarazio modua, nik uste gaizki ulertu behar gehala, esan detena da, presupostatu zian aurrekontuak eta azkenean urte bukaeran eta zifra hauek, kontu hauek demostratzen dutena da, ejekutatu den aurrekontua ez dela hasiera baten pentsatu zena. Hau da, eta hemen gure kritika da, gurekin eta oposizio guztiarekin, soerekin eta PNV-rekin, hitz egindako partida horiek, gehien bat, ez dira ejekutatu.
eta honek demostratzen du ez diela ejekutatu, zifrak behiratzen. Hori da gure kritika, ez beste inongo kritikarik. Eta hau aurrekoan pendiente gatu zizaiten, hola matizazio bezala gobernuan sumar dago, baina bueno, hori. Bueno, yo por mi parte, ya en las intervenciones que tuvimos con la interventora lo dejé claro, voy a repetir la misma postura, me voy a abstener. Creo que las cuentas que nos ha presentado la interventora es una fotografía de los números que ahí constan. Realmente tenemos dudas porque había algunas cosas que no nos cuadraban y para eso se ha pedido la auditoría. Y por tanto, como no la tenemos, pues tampoco vamos a votar a favor, pero no vamos a votar en contra. No vamos a poner en cuestión el trabajo de la interventora, ya se lo trasladé en ese momento a la interventora. Y respecto de los presupuestos que están ejecutados o no, pues creo que tenemos que hablarlo en los presupuestos. Aquí estamos hablando de las cuentas, pero sí que de alguna manera también a lo que ha comentado Julen, pues bueno, es un punto en este caso a añadir, pero simplemente como añadido, que ahí realmente pues van cuantías que efectivamente se tenían que haber efectuado, se tenían que haber desarrollado y no se han desarrollado, pero creo que eso lo vamos a tratar en otro punto, como puede ser el de presupuestos, y por lo tanto pues yo no puedo votar a favor de estas cuentas, pero tampoco las puedo obstaculizar porque si así lo hiciera, por lo que se nos trasladó por intervención, pondríamos en riesgo incluso el desarrollo y la ejecución de, en este caso, de las NES. Entonces creo que es muy importante para la ciudadanía que las NES sigan adelante, es una inyección de dinero muy importante, estamos haciendo un esfuerzo también desde el Ayuntamiento por complementar las NES para desarrollar determinadas actividades para el pueblo y bueno, pues por lo tanto no voy a votar en contra y me voy a abstener. Guk alde bozkatuko dugu, naiz eta esan zoi auditoria eskatzen ditzuela, beti aurrekontu onartzeko urren urten auditorie egin barko, bueno, proposatzen dugu hori. Eta gero, onartu behar dugu baiezkoa, daulako kontu hartzailearen txostena, ez? Eta txostena horrekin, egin duen auditorien apela, baina guk eskatzen duena da auditori finantziero bat udaletik kanpo dauna. Bai, bueno, nik uste hor, inoiz ez dugula horren eragozpenik jarri, bueno, bai gogoratu ere, orain arte, bueno, azkeneko urteotan bentze sekula ez dala egin, eta auditoria hori eskatzea, bueno, bere garaian kontu hartzaileak adierazi zigun bezala ere, kontu hartzailearen eskumena dala eta berak bere erabakimenean eta bere plangintza batean planifikatu behar dula hori eskatzea. Bueno, azpimarratu baita ere, uste badakizuela egoera zein dan kontu hartzailetzari dagokionez, eta berriro errepikatuko dut, bozkatzen ari geana eta esaten ari geana da kontuak hauek dien edo ez. Eta kontuak ez dituguk egiten zilegi da eta kritika guztiak egin daitezke, kudeaketari egin dan edo ez dan egin, baino berriro errepikatuko dut, kasu honetan ardura gehiago dauka esatea kontuak hauek ez diala, ze benetan erantzunkizuna hartuko zenukete benetako kontuak erakusteko, gero beste gauza da kontu horietara nola iritsi gean. Eta ez bestela, eta beste guztia ere, nik uste dut, naiz eta zilegi izan, gaia nastea dela, ze berriro errepikatuko dut, kontu hauek ez ditugu guk egin, kontu hartzaileak egin ditu. Eta auditoriei dagokionez nik uste, bakarrik esan ez daukagula eragozpenik, Anak aipatu du, auditoriak eskatu zian eta zuekin partekatu dugu informazioa, baina auditoriak eskatu dianak majorikoak izan dira, eta bakarrik ere gogoratu, ze bere garaian bai aipatu zitzaigun, baina majoriko estatutuetan ere bai jartzen du kontuak eta bere garaian onartu behar denik, baina ez du inungo aipamenik egiten auditoria bat pasa behar dutenik edo ez estatutuetan hori ez dago jasota. Ez daukagu inungo eragozpenik ez majorin eta ez udalean,
dagozkion auditoria horiek egiteko, majorin hasi gea, eta 2024koak abenduan ixten dienean eta martxoko likidazioari begira, kontu hartzaietan ikusiko dugu ere zein dan egoera, badakizuelako kontu hartzaierik ez daukagula, baina aukera baldin badago, auditoria horiek egingo dira, nola ez. Arrazoi, bozkatuko dena kontuak dira, eta egia da kaso gure argumentuak, aurrekontuak eta ejekutatutakoa tartetik sartzen dura, baina zuk aipatu duzu baita hoentxe auditoria eta auditoria hori egiteko arazorik ez duzuela, baina zenbat urte goaz auditoria hori hitz egiten eta hitz egiten eta hitz egiten eta ez da inoiz egin. Orduan, gure aldetik baita kontrako hori da, ze auditoriak demostratzen digu kontu hauek errealak diala. Inoiz ez da ejekutatu auditoria bat. Beti hitz egin dugu ejekutatu behar dela, baina inoiz ez da ejekutatzen. Orduan, hombre, izan daitezke, eta evidentemente, lana egin duen pertsonak, ondo egindako lan bat izango da, seguru. Baina auditoria bat behin da berriz eskatu danen eta behin da berriz hemen hitz egin danen, baina inoiz ez danen egin, atentzioa hitzegu. Nik uste, eta honekin bukatuko dut, hemen dago pertsona bat bere sinadurarekin eta okerrez baldin banago bere ondasunekin ere aurre egiten diona hemen aurkeztu ditun kontu hauei. Orduan, mesedez, arinkeria gutxiago. Auditoria bat ondo etorriko da, baina berriro diot, auditoria hauek ez ditut nik sinatzen. Orduan, gauzak goazen bere tamainan ulertzea eta bere ondasunekin, esango dut, bere ondasunekin beak, bere erantzunkizunpean kontu hartzaileak sinatzen ditun kontu hauek, berak ematen du honekiko aurpegia. Eta bozkatu zazuten eidezutena, baina gauzak azaltzerakoan azaldu dien bezala. Eta bukatzeko, zu etzen den Julen, baina ni bai, eta hemen urtez urte zuen aldetik eskatu izan dudana, izan da 2017-2018 ekitaldietako auditoria egitea eta ez hainbeste urtero auditoria bat egitea. Egin behar bada, egingo da. Baina egiari zor, esan dezagun, zer eskatu dan eta zerrez. Eta nik uste hemendik, nahi balin batzu zerbait esan, baina bozkatu behar degulaz, kontu epaitegian dagoeneko berandu goaz, anak ere aipatu du, kontu orokorraren onarpena berez tramite administratibo bat izaten da, eta ez gaude betetzen, dilatatzen ari garelako, beste eztabaida batzuk ere sartzen ari garelako, eta berriro esango dut, eztabaida guzti horiek eta kritika guzti horiek eta zuen irakurketa guzti hori kudeaketari dagokionez, zilegi da, nahi ez dutenean, baino ez doa gai honekin. Bozkatzen dugu orduan. Aldeko bozkak. Aurkako bozkak. Abstentzioa. Hartuta gelitzen dira. Orduan, hirugarren puntu izango litzake haurdunaldi esklusiboko kargu beteko duen zinegotzia berrestea. Bai, gai honekin ere, bai antolaketa batzordan eta aurretik ere, bai argudiatu gondun eta azalpenak eman genitun, zergatik berrantolaketa bate bai planteatzen gendun, bere garaian, behin-behineko izaeraz edo provisionalki hartutako erabaki hori berresteko, Jonander zinegotzi bezala liberatzeko, hor aipatu dizkizuegu zenbait gai, baina hor badaude batez ere bai kudeaketan eta aurreko legintzaileari ere erreparatuta detektatu ditugun gabezi batzuk, bi esparru gainera oso lan izugarria ematen dutenak eta oraintxe bertan ataka handi batean daudenak, bereziki aipatuko ditut, baina badakizue
Majori beraren egoera zein dan, eta orokorrean udal oso mailan ere pertsonalaren kudeak eta ere zerronka ekartzen ditun, eta argudio horiengatik bai dakarkigu planteamendu hau, izango litzatekela ekainean ekarri gendun planteamendu berdina, baina garai hartan bai planteatu zen behin-behineko izaera batekin, eta oraingoan planteatzen duguna da izaera hori behin betikotzea. Zalantzarik baldin badago, galdetu, baina berriro azalpen guztiak ez emateko. Zerbait esateko? Guk, gauzatxo bat. Beste gabe gure baldintza izan zen, une hartako egoeran Jon Ander logikamente gehatzea, baina iritsi izan eguna eta Jon Anderrek jarraitu zuen. Opositiotik bai gaia mai gainea ekartzea eskatu gendun, gutxienez, osoko bilkura honetatik pasatzeko eta, eskertzea, detaila ez, honea. Eta 25-erako aurrek uste nahi geha, 383.687 gobernu organoetan, 42.180 partido politikoei ekarpenak ematen diguzuena, guztira 455.804 partida horretan orduan, dirutza badala, beste gabe, nahi eta legeak onartzen dizuen hau itea, eta, kritika, pintzela da txikitxo bat besteik emateko. Bozkatzen dugu ordan? Aldeko bozkak? Aurkako bozkak? Abstentzioa? Urrengo gai izan litzake ardunari esklusibo edota partzialik ez duten zinegotziek bertaratzeak kobratzen dituzten kontzeptuagatik ezarritako diru mugen aldaketa. Bai, kasu honetan, 2023ko uztailako eraketa pleno hortan, bai ezarri zien, horrentxe ere Julenek aipatu ditun beste kontzeptu batzuk, eta dira, zinegotziak bileretan parte hartzeagatik jasotzen dituzten asistentzia horiek. Hor, egia da, planteatzen den aldaketa bakarra da, eta mugari dagokiona da, hartu gendun erabaki hortan, erabaki izan zinegotzi bakoitzeko, 375 euroko muga bat. Dalako bileretan parte hartzeak, horrek bai eragiten zola zinegotzi batzuen eta besteen arteko nolabaiteko diferentzia bat edo talka bat, ez? Eta orduan bai planteatzen dana da, bai ikusten zalako batez ere ziurrenik, bi edo zinegotzi gutxiago dituzten udal taldeetan, baina antolaketa aldetik ere, beste talde batean ere erabakiko balitz, beti zinegotzi berdina izatea, bilera gehienetan edo parte hartuko lukena, hor bai sortuko zen, bai sortzen da, zinegotzi egin eta beste zinegotzien arteko arrakala bat edo konparaketa bat, eta horrela planteatu zen azkeneko antolaketa batzordean eta aurretik ere bozeramaile batzordean egindako bileran, eta hori da planteatzen dugun aldaketa, eta da muga hori, bere garaian 375 eurotan zegoen muga hori 600 egotzen. Guk gure aldetikan, bai pixka bat hori adurrek nahiko ondo azaldu du, baina bi pintzela da baita jendeak hau ikusten baldin badu pixka zaklaratzeko baita herritarra, nondik nora dijon diru hau baita. Liberatuta ez gaudenak, kobratzen dugu osagai finkoa dela 75 euro asistentzia kidegaren organotara joteko, batzorde informatibok, normalen izaten diela 3 batzorde hilabeten, tokiko gobernu batzarra, erakunde ezberdinetako kontseiluak eta abar. Eta gero, plenora hona etortzegatik 110 euro kobratzen ditugu.
Gero osagai aldakorra dago, eskuordetza espezifiko dituzten zinegotziak hileko 330 euro jasotzen dituztenak, arlo bakoitzetako delegaritzetara, koordinazio bileretara eta juteko. Eta, esan duen bezala durrek, planteatzen da, bi kontzejal dauzkeunak edo bakarra dutenak nola denera juteko denbora hortik harrapatzen gabiltzen, igotzea 375eko tope horretatik 600era. Orduan, gero liberatuko daude, baina hori beste mundu bat da. Orduan, bai, justua da, lankarga gehiagorekin, entre komillas, edo denbora gutxiagorekin gabiltzanok, horren errez iristen garen tope bat eukitzea, bai, bada injusto puntu bat, baina bestetik, guri edo niri behintzat, injustua eta gehiagia iruditzen zaitena da, udaletxe honetan gastatzen ditugun, lehen esan duten bezala, dirutza politikaritan, eta nire refleksio pertsonala da. Politikariek hor goiko esferatan uste badute 1.134 euroko soldata batekin nahikoa dela bizitzeko, soldata minimoa, zergatik kobratu behar du udaletxe bateko edo diputatuen kongresuko politikari batek, diru hori baina gehiago. Limitatu dezagun, hemengo libreto guztien soldata, tira, esku zabalak izango gea, 2 aldiz soldata minimoa, 2.278 euro. Soldata majoa, altua gehatzen da. Eta gure aldetik, gauza ez da gure limitea hori gotzea, baizik eta herritarren poltsikotatik biltzen ari dan diru hori politikarien soldata exageratuei ez destinatzea horren beste eta bueltatxo bat ematea gai honi orokorrean, ez bakarrik udaletxe honetan. Bozkatzen dugu, zerbait esan nahi dizut. Bai, bozkatzen dugu. Aldeko bozkak? Aurkako bozkak? Aurka? Abstentzioa? Onartuta gelditzen da. 5. puntua izango litzake Ordiziako adikzioen 3. planaren onarpena. Bai, hemen azaldu dan bezala herritarren batzordean, izenburuak esaten duen bezala 3. adikzio plana da. Hau bai da 2016tik udalak daukan beste tresna bat, prebentzio tresna bat, bere indarraldiak amaitu bala berritzen junbarra daukana, eta zentzu hortan ongizatetik bideratutako gai bat izan da, eta hor bai planteatu da dagokion prozesuarekin adikzio plan horren berrikuspena, eta lanketa guzti hori bukatu danean plan guztiekin gertatzen den bezala plenoari dagokio bere onarpena. Eta ondoren 24-29 epealdian plan hau jarraituko da. Planak bai jasotzen du bere planean, aurretik egindako planen ebaluazio bat eta egoeraren diagnostiko bat, eta hortik abiatuta plangintza horren egunerapen bat. Ez da ezer berria, esan bezala 3. daia Ordiziako udalak onartzen duna, eta hori da dakarkiguna. Gure aldetik, beste gabe pintzela txikitxo bat baita ere, honen ari da, hemendik gonbidatu nahi dugu nerabe, aitona mona, guraso, kristo guztia, Euskal Telebista Publikoak egotzi zituen adikzioekin zerikusia duten 2 programa ikustea, porno belaunaldia eta klik belaunaldia, euskera zein erderazare, nahieran endare eta primeranen, eta han ikusiko dute errealitatearen, kontsumoaren eta adikzioen errealitatearen zati nahiko gordin bat, beraz, adibili beharko gea gizarte bezala adikzioen inguruan. Eskertuko nizuk errepikatzea, azkarre egiten dezut ezin. Barkatu. Honen arira, mendik gonbidatu nahi genituzke guraso, nerabe, aitona mona, kristo guztia Euskal Telebista Publikoak egoitzitako porno belaunaldia eta klik belaunaldia ikustera, euskeraz zein erderaz dago ikusgai ETB nahieran eta primeran plataformetan. Han ikusiko dezue errealitatearen zati gordin bat eta adibili beharko ginateke gizarte bezala adikzioen inguruan.
Pasatuko dizu. Hori da. Kopia pega. Zerbait esateko. Bozkatzen dugu aldeko bozkak. Hau bat ezan urtuka geritzen da. Seigarren puntua izango litzeke urriko alkatetzako dekretuen berri ematea, eta izango litzateke B24.1180-tik B24.647. Berri ematen da. Guk hemen, eskairi, emailez eskatu genitun, lau esplikaziotxo, diela bat bost sei laua, zinegotziei dietak ordaintzea nori ordaindu azkien eta zenbat, albaldin bada. Bat bost sei lau dekretua, dala zinegotziei dietak ordaintzea, nori eta zenbat ordaindu dan. Hau emailez bidali gandun, baina ez dugu jaso erantzunik. Behidatzen dut. Zein igorri dio zuen eskaera, informazio eskaera. Bale, bat bost zortzi zazpi, bat 600 eta bat 626. Nori igorri zaio informazio eske? Barkatu? Nori eskatu zaion informazioa dekretu horren inguruan. Behidatzen dut. Bale, ateako ditugu dekretuak eta bidaliko izkizu. Berri manda gelitzen da eta komentatuko duzu, Julen, bai? Bale, zazpigarren puntu izango litzeke ordizia orain elkarrekin Podemosek aurkeztutako mozioa gertakari arrazistak eta xenofoboak prebenitzeko eta horien behar bezala erantzuteko jarduera protokolo bat sortzeko eskatuz. Gracias por imprimir la moción. Somos el municipio con mayor porcentaje de población migrante en Guipúzcoa y el segundo en Euskadi, con un 20.1% de personas extranjeras entre su población total. Este dato subraya la diversidad que caracteriza a nuestra localidad, pero también nos plantea la oportunidad de liderar iniciativas que promuevan la integración y garanticen la igualdad de derechos para todas las personas. Nosotras creemos que es una necesidad el establecer este protocolo de actuación frente a incidentes racistas. Este tema no es solo una cuestión administrativa o técnica, sino un compromiso ético y político que refleja los valores de nuestra sociedad. Defender esta moción no solo implica reconocer una problemática existente, sino también asumir la responsabilidad de enfrentarnos a ella con determinación. Cuando hablamos de racismo, a menudo pensamos en sus expresiones más evidentes y extremas: insultos, agresiones físicas o actos de discriminación flagrante. Sin embargo, el racismo no siempre se presenta de forma explícita. Muchas veces se manifiesta de manera sutil, casi imperceptible, pero con efectos igualmente devastadores. Este protocolo va más allá de ser una herramienta institucional, es una declaración de principios, un principio fundamental que es, como sociedad, que no podemos tolerar ninguna forma de racismo, xenofobia ni discriminación, ni siquiera las más pequeñas, las que a veces pasan desapercibidas, pero que no dejan de hacer daño a nadie. Esas pequeñas actitudes cotidianas, esos gestos invisibles para quienes no los sufren, pero que son realidades dolorosas para quienes las viven. Son los comentarios como ¿de dónde eres?, que obliga a alguien nacido aquí, que solo conoce esta tierra como suya, a tener que justificar su pertenencia. Son esas miradas, esos gestos que sin palabras dicen Sue Sara Emendik. A veces son comentarios que escuchamos con regularidad y que perpetúan estereotipos, como hablar en indios, cuando alguien intenta imitar o burlarse de una forma de hablar, o esa otra frase de trabajando como negro, que tribaliza el esfuerzo y la explotación de generaciones enteras. Frases y gestos que normalizan la idea de que hay quienes pertenecen y quienes no, basándose únicamente en el color de la piel, el acento o el origen. Y no se trata solo de lo que decimos unos a otros en la calle o en espacios informales.
Estas acciones lamentablemente también se filtran en lugares donde menos deberían estar, a veces los espacios institucionales. No sé por qué, pero me suena mucho además, que en un sitio que tal vez conozcamos de muy cerca, se llegó a comparar la situación de una empresa o de la no aprobación de unas cuentas con la de una persona inmigrante en situación irregular. No sé si a vosotros os suena. Una comparación que además de ser absolutamente inapropiada, nos dice mucho sobre el alcance de ciertos prejuicios. Porque si en un entorno como este, donde deberíamos ser los primeros en dar ejemplo, se hacen comentarios de este calibre, ¿qué mensaje estamos enviando al resto de la sociedad? ¿Cómo podemos esperar promover igualdad y respeto si aquí mismo se replican a veces esas ideas? Y permítanme compartir algo muy personal, porque creo que el cambio comienza cuando ponemos nombre y rostro a estas experiencias. El día del pleno de constitución de esta legislatura, al salir a depositar mi voto para la elección del alcalde o alcaldesa, escuché entre susurros desde esta parte de aquí, como casi al oído, así como un susurro, cuando al pasar una persona comentó: ahí va la Cenicienta. Esas palabras, que parecen ser un simple comentario superficial, fueron un recordatorio doloroso de que para algunos no pertenezco a este espacio. Bueno, y lo peor de todo es que cuando una persona se enfrenta a estos actos, no sabe cómo reaccionar. Si decide señalar la injusticia, a menudo se le tacha de paranoico o a veces de hipersensible. Pero si opta por callar, se acumula el daño emocional, la confusión y esa carga invisible que pesa sobre quienes la sufren. Y esto es algo que no podemos seguir permitiendo, porque cada gesto, cada comentario, cada silencio que se tolera refuerza una cultura de discriminación que no tiene cabida en nuestra comunidad. Hoy, al presentar esta propuesta, no solo quiero que pensemos en las grandes manifestaciones de odio, sino también en esos pequeños gestos cotidianos que, aunque invisibles para muchos, tienen un impacto profundo en otras personas. Por eso, traemos esta propuesta para dar pasos concretos hacia la creación de un protocolo de actuación que no solo busque reaccionar ante incidentes, sino que se enfoque también en la prevención y en la sensibilización. Este protocolo debe ayudarnos a identificar y a abordar estos microrracismos invisibles, pero también debe tener mecanismos claros para actuar frente a cualquier forma de xenofobia o racismo. Y hoy les pido que no sigamos mirando a otro lado, que no basta con no ser racistas, que necesitamos ser activamente antirracistas. Es nuestra responsabilidad condenar cualquier tipo de violencia ejercida contra las personas por su color de piel, por su origen geográfico, cultura, creencias, identidad, expresión, forma de comunicarse, etc., etc. Necesitamos prevenir, educar y sensibilizar para que ninguna persona, por más pequeña que sea la ofensa, se sienta rechazada o excluida. Eskerrik asko Diana, eta, zentzu hortan, erabat egiten deguzuk egindako proposamen horrekin. Aipatu proposamena egintzen duen momentutik ere, bai jarri ginela pixkat, harremanetan, badakizun bezala, izanetik aniztasunean badukagulako teknikari bat, eta aurretik ere, lanketa batzuk ere, egin dialako udalean, badukagu hitzarmena zasekin, baditugu aurretik ere egindako bide batzuk, eta eskatu genion benetan aztertzeko proposamen hau nola txertatu zitekeen aurretik egindako lanketan eta aurrera bidean, eta bai adierazi nahi dizuet, bai jaso degula proposatutako zirriborroa gutxi gora bera Eusko Jaurlaritzatik ezarritako gidan oinarrituta dagola, eta badago Eusko Jaurlaritzan baitan biltzen izena duen erakunde bat, gizarteratzea eta kulturarteko
bizikidetzaren euskal zerbitzua dana, doakoa da eta biltzenekin egia da hainbat udalerritan, azkenekoa Eibarren olako prozesu batzuk bideratu ditugula. Dagoeneko jarri gea biltzenekin harremanetan, datorren urtean gure herrian olako prozesu bat aurrera eraman ahal izateko, eta esan digute, naiz eta zuzendaritza berrantolatzen ari dien, abendu erdi alderako edo, bai aurrikusten dutela aukera gurekin biltzeko. Protokolo hauen garrantzia, nik uste, zuk horrek aipatu duzun bezala, izan barko litzatekela betikora eraikitako lanketa bat, berdintasunean egindan bezala, eta beste esparru batzutan egindan bezala, benetan ez da izan hemen onartzen den protokolo edo araudi bat, baizik eta herrian eragile ezberdinekin, dagoeneko gainea biltzen laguntzanekin ere saretze lanak eta elkartze lanak egin dira komunitate ezberdinekin, eta lan hortan jarraitzea izango zen planteatzen dizueguna, bai beste erakundekin, herritarrekin, elkartekin, ostalaritzakin eta implikazioak lortuz, protokolo honen sorkuntza bea izan dadin tresna eta erreminta bat irakaskuntza edo pedagogiatik ere lortu nahi ditugun urratsoiek lantzeko eta jakinarazteko baita ere ze tresna ditugun, eta protokoloak berak ere izan barko luke tresna baliagarri bat sensibilizazio bidean ere nola gortorik gabeko herria izan nahi dugun eta holako kanpainak egiteko. Sos arrazakeriarekin ere lan egiten dugu aspaldidanik, eta naiz eta hauek gehiago lantzen duten parte judiziala, auzibidean jartzen dien egitasmoiena, modu batean ere txertatu beharko genuke beraien lanketa hori. Bibianak aipatzen zuen bezala, protokoloak prebentzioa landu, baina holako egoerak gertatzen dienean ere dagokion laguntzak eta prozedurak martxan jarri behar dielako salatzeko. Beraz, guk adierazi alde bozkatuko dugula eta abia puntutzat hartzen dugula planteatutako zirriboro hori, eta harremanetan jarriko gehala, abendutik aurrera aldala, aurretik ere beste herri batzutan egin dutelako, biltzenen laguntzaz, ordizin ere horrelako prozesu bat martxan jartzen. Bueno, yo por mi parte quiero expresarle a mi compañera mi cariño y solidaridad por el mal rato que pasó en el momento de la investidura. Entonces, bueno, por mi parte, pues todo el cariño porque no sé quién lo pudo decir, pero creo que es compartido, que no lo compartimos, por lo menos las personas que estamos aquí. Quiero dejar constancia que voy a votar a favor. Está aprobado estadísticamente que se están incrementando cada vez más los incidentes de odio en nuestro país. Y el protocolo en este caso, pues entiendo que tiene varios objetivos y es, como todos los protocolos, prestar la debida respuesta a las víctimas, pero también, y sobre todo muy importante, sensibilizar a todo el colectivo para que los incidentes, que es lo más importante, no se produzcan, que no hayan esas víctimas. Tenemos que no olvidarnos, como bien has dicho, de esa cara oculta del racismo en toda su amplitud, la xenofobia, la LGTBI-fobia y el antigitanismo. Por nuestra parte, como otras veces se tiene en cuenta otros ayuntamientos que ya han puesto en marcha otras iniciativas, recordar que el primero en ponerlo en marcha fue el Ayuntamiento de Eibar, que está en este caso gobernado por nuestro partido político, por el PSOE, entonces que para cualquier cosa o cualquier avance más rápido, aparte de las asociaciones, que nos ponemos también a colaborar, puesto que ya tienen una experiencia más dilatada en la implantación. Y nada, pues eso, que vamos a votar a favor y que ojalá que esta lacra, como otras, se acaben y nos sensibilicemos lo antes posible. Bueno, ya pues nosotros también, evidentemente, votaremos a favor. Perdona, que me estaba hablando en castellano, porque irakurri genuen eta benetan zentzuzkoa eta baina guainzuk irakurri dezunen dio gehi horitzi zaigu bihotzea ustet eta benetan sentimendu eman diezu eta benetan
osea, lo bat emateko da indezuna, osea, sí, claro. Bueno, beste gabe, hoxe, animo eta, bueno. Bueno, nik zoriondu nahi zaitut, Diana, pribatun esan, komentatu zenuna publikoan esan dezulako. Eta horrek esan nahi du oso ausarta zela. Orduan nik zorionak ematen dizkizut eta eskerrak eman nahi dizkizut. Ere iritzi pertsonala da, Vale. Bozkatzen dugu. ¿Estás bien? ¿Como para votar? ¿O quieres que paremos un poco? Sí. Me dices, ¿eh? Bai, vale. Aldeko bozkak. Aldeko bozkak. Vale. Hau batez onartuta gelditzen da. Bat. Bat ematek. Bai, galderreguak. Nik aipatzen dizut, Jesus, noa bidali genitun Batu? dekretuen eskaera nola bidali genduen behatu detela eta zan alkatetzako emailera. Sin más, aipatzeko. Bueno, gertatu daiteke, komentatu du, alkatetzan dagoen edo email hori kudeatzen duen pertsona ez dago, ja da, hola, harrapada zentzen da, igual jasoko zuen eta hor gelditu da, ene tintero esaten dana. Beraz, gure bai. izango da, Eta gure ez dela kulpa, transmisioa egin, bale? Eta igual gure kulpa ez bidaltzagatik zuzenen Hori da. idazkariari, Bale? barkatu. Sentitzen da, baina bialduko zaizu, Bai, besteik Besteik gabe? ez baldin badago, hemen bukatuko dugu osko bilkura. Eskerrik asko.